Normaliara eskoltekin doazen arrantzaleak, ertzaina eta laguna, erdalduna bertzaleak, liderrak agindu dezan egindako asambleak, iraultzaile da mutua, lokatzetan jeltzaleak, eizata zezenen kontra dauden aragi jaleak, bakegileak kartzelan, dauzkaten bakezaleak, lapurrak egazkinetan, kamerez lepo kaleak, abenturra eskalea, zenbat Gernikako kuadrok du parean telebista, martxoak 8an more, 9an matxista, zergatik daude beterik eskae bertsolarista, putetxeak monogamoz, alarde militarista, udan Saharako aur bat hartzen duen arrazista, furgona nuklearrik ez, eskatzen ekologista, herrian apalankatu, uztailean brigadista, da ez darri urratu. Coca-Cola baten txispa, horma zuzenetan, ispilu etzanak, gure konbizio, ta kontra esanak. Txikitero antidroga, made in Taiwan ikurriña, inoiz larru